Eskerrik asko Beñat eta Juan Mari, txalo zaparra bat eronako. Eurari esker oso giro herrian hasiko gau honetako jaialdi hau. Lehenako eta behin ongi etorri 2005ko Gabon jaialdira eta gaur eskola garaixan bukaketa xaku eta espero du oso modu garaixan bukaketia. Eta gurera etorria gaurko jaialdizan musika, dantzak, bertsuak, danetarik eukiku eta, prest dana ikusteko. Espero du danok oso ondo pasaikia eta txalo asko ikia. Eta isa zami dabe, espero du lagonena irakasien aktuazioa izatea, zer nivel jartzen duzuen aurten. Eta, lehenengo aktuazioa izango da lehenengo mailako ikasleak betik dantza eskainiko eskola. Zer egiten duzuen, txalo handi bat.